Kaixo denoi, ongietorri aitortuera. Hementxe gaude, Aitor. Eta Juani? Amona, gaurko bideoa mundiala izango da. Ni pixka bat turduri nago, Ni ere bai. Ea, badago esaera bat. Munduko kroketarik onenak... Amonarenak. Nire ustez, munduko kroketarik onenak nire amonarenak dira. Eskerrik asko. Baina gaur proba bat egingo dugu. Hori da. Lau kroketa daude hemen. Lau urdaiazpiko kroketa. Baina kroketa hauetako bat bakarrik egin du nire amonak. Hori da. Besteak nire lagunek egin dituzte. Forma antzekoa dute, baina denak dira desberdinak. Eta denak frijitu ditut berdin-berdin. Tramparik egin gabe. Zein da honena? Probatzen hasiko naiz. Lehenengoa. Ona dago. Pixka bat gazia aukeran. 7 puntu emango dizkiot. Lehenengo kroketari 7 puntu. Bigarrena. Ez dago gaizki, baina tipula zaporea dauka. 6 puntu. Bigarren kroketak 6 puntu. Hirugarrena. Wow! Mundiala. Oso fina da eta zapore aparta du. 10 puntu! Hirugarren kroketak 10 puntu. Azken kroketa. Hau ere oso ona dago, Urdaiazpikoa oso ona. Baina aurrekoa gehiago gustatu zait. 8. Laugarren kroketak 8 puntu. Beraz, puntuazio altuena lortu du, Hirugarren kroketak. baina zein da nire amonak egin duen kroketa? Hor dago idatzita. Nire amonaren kroketa da... Hirugarrena, amona, zurea! Bai, hoixe. Ondo atera da esperimentua. Denak zeuden goxoak, baina arrazoi du esaerak. Munduko kroketarik onenak... Amonarenak.